Ondo juntzan, horren seinalea txapela, eta gustua sentitu nintzen saio guztien zehar, batez ofiziota, ofizio guztietatik uste ondo atean nintzala eta indartsu, eta gaina horrek gero motibazioa ere eman zidan bakarkako lan egiteko, bai puntu erantzunak eta bai bakarkakoa. Behar ba bildur pixkat banun seiko motzakin, baina gero hin heinean bertsoz bertso han eroso sentitu nintzen da oso gustua egitea esan. Saioa ona iruditu zitzaidan, kantukiak ondo ikusi nituen, batzuk igual gai aldetik suerte gehiago izan zuen beste batzuk baino, baino hoi betikoa da, eta bestela saio polita, baita giro aldetik nik uste aretoa eta jendia bero zehola eta bertso gosez, eta esker oneko batez ja agurretatik hasita jendia txalo gogor eta gogoz jotzezun, eta gero ofiziotan aurrea jun heinean, nei behintzat hala iruditu zitzaidan da horrek asko lagundu zigula uste. Ba, ni bertsolari nahiko sinplea naiz, ez naiz beste munduko ezer juten, gehien bat sinpletasunan bila juten naiz. Gustatzen zaizkit, ba, Jesus Mari Irazu eta Unai Agirre eta estilo hartako bertsolari gehien bat, eta iruditzen zait estilo hoi dala baita ere nik ondo nahi dezakedana, eta horren bila juten naiz gehien bat, eta aurten gaina txapelketei begira eta saiatzen ari naiz, pixkat nere bertsokera ere zehazten, batzut beste bertsolari gustoko batzu, Maialen da Egaña eta hoik nik uste dano ditugula gustoko, baino ez zait iruditzen horrek izan behunik nere helburua, eta nik bakit nere estilotikan gertugo gelditzean beste bertsolari on asko daudela. Gogoz behintzat fuerte eta momentu onean harrapatzen hau. Bertsotan uste txukun nahi naizela eta momentu onean harrapatzen haula baita bertso maila ze. Gero ikusi beharko haua beste mundua da. Sariketak antza badu txapelketana, baino antza bakarrik, gero hauntza jun da goiz-goizetik hasitan beste prestaketa bat dago, antolakuntza aldetikan beste mundu bat da, beste presio bat dago, entzuliare juteana beste zerbait ikustea jutea, eta gero puntun goraera horrek eta zuri begira egotean, epaile horiek beti presioa gehitzeue, eta ikusi beharkoa zea ateatzea, baino gogo falta behintzat ez dut, eta espero dezagun, bertsoaldi politen batzu behintzat uztea.